zibergatazkak. Zer gertatzen da digitalean? Badirela ezaugarri berezi batzu. Eta da, komunikazioa besteekin konplikatzen dela. Zergatik? Input gutxiago ditugulako, eta orduan, gaizki ulertzerako aukera gehiago. Eta bestela, gogoratu, zein izan den, zuen WhatsApp, edo Telegram, edo taldeetan, izan den azken gatazka talde batean. Eta gero beste gauza bat gure ikasleen kasuan gehien bat. Zuhurtzia gabekeria. Hartzen dute, hor daude, eta ez dute ezagutzarik, eta joaten dira, dutenarekin. Eta hor sortzen dira gatazkak. Batzutan intentzio txarrik gabe, ez dakite. Eta hor dago gure zitzailo bezala, progresiboki erakusteko aukera hori. Eta baita ere, zaurgarritasunik ezaren sensazioa. Zibergatazken klabeak. Gatazka kudeatzeko estilo desberdina daudela. Harrera egiteko gatazka bati normalean da, gatazka, berdin sufrimendua, berdin katastrofea horitu. Beste modu bat aztertzeko. Bi klabe, bat. Ze garrantzi ematen diogu harremanari, gatazka baten gaudenean, eta ze garrantzi ematen diogu gure interes edo beharrei. Ikusten dute, bi horiek kombinatuta da gatazka batean hartzen dugun jarrera, edo gatazka batean aldatzen dugun jarrera. Hemen beti, batek galdu besteak irabazi. Ikusten zu, erdian dago negoziazioa konpromisoa. Hori izango zen autonoma. Gauza batzuk galdu, beste batzuk, hau izango zen biderik arruntena eta idealena, momentu batean, eta beti ezin dena da, ziberarriskuak. Arrisku ugari. Baina da, bizitzan bezala. Extimitatea ez bereiztea zer den intimo, zer den publiko, zer den pribatu. Gehiegizko esposizioa, datu gehiegi erakustea, zure pribatutasunean hutsune handiak uztea. Algoritmoen nagusikeria sinestea, isolamendua ere bai batzutan. Gehiegizko erabilera, adikzioa ja beste maila bat dira. Edo, FOMO eta homofobia sindromoiek direla, altxatu telemiziko gauza telefona begiratu. Lanetik atera edo ikasleak. Joanetek komunera, pasatu daizue, eta hartzen dute. Sakelekoa, eta altxapeka joaten dira. Ziberindarkeriak. Argi eta garbi, ez hitzaile bezala, gure ikasleekin, ziberbullyinga. Ziberbullyingaren oinarrian, datu guztiek, behin eta berriz esaten dute, hor dago dela. Zibersexismo, machismoa, arrazismoa, homo, lesbo, transfobia, indarkeria horiek geldiarazi behar dira ahalik eta lasterren. Hor bizikasik, atera du ikastetxeetan, ikusten duzu hor, jarduteko orientabide gida bat, oso interesgarria, pista ederrak ematen ditu nola jokatu. Eta pista testu inguru hau ere kokatzeko. Hor, bereziki, horritu, 3 bereizten direla, dela jazarpena jaso egiten duena, ikuslea direna, eta hor, isiltasunaren legea, horiek ikusten dute, baina amore eman dute, ez dute zer egiten, horretu harrera estiloan, lehenesten dute harremana, beste zerbaiten aurrean. Eta erasoa egiten duten ikasleak. Bereziki, laburbilduz, ziberbullyinga eta bullyingak gauza asko dituzte berdin. Baina, ziberbullyinga baditu intentsoago diren beste bat. Labur esan da, botere desoreka berdin. Intentzionalidadea berdin. Askotan, baita ere, konponente ziurtzi gabekeri konponente bat ere egon daiteke. Baina hor, min egin nahi da, edo egiten ari garenean badakigu kalte bat edo sortuko dela. Errepikapena, normalean errepikatzen diren kontuak izaten dira, persona batean kokuratzen dira, berdinen artean, ikusleak konplizeak dira, eta horri aurre egiteko ez da gauza individuala, hori da, emakumeen aurkako indarkeria bezala. Egiturazkoa da, eta erronka sozial bada. Eta hemen ere hezkuntza komunitate osoaren inplikazioa beharrezkoa da. Eta orai, zer da intentsuago ziberbullyingarekin? Tempo abiadura. Askoz ere azkarrago egiten da bidea. Eta irauten du minak gehiago. Geldiarazteko zailago da. Argazki bat hasten bada zirkulatzen, ordu pare batez, eta horiek ezagutzen ditugu kasua guztiak, daude ez dakizen balekutan. Eta hori geldiaraztea zailago da, adibidez. Noiz nahi eta non nahi egin daiteke min kalte hori. Ondorio
larriagoa. Eta behin egitearekin ere nahikoa da, baduen potentzialtasun horrekin. Esposizioa asko zera handiagoa da. Aurrez aurrekoan, zuiatzen zara etxera eta egiten duzu, babesten duzu hori. Hemen ez, esposizioa da, haunitzez handiagoa, 24 hor duzu, babes gabezi sentsazioa haunitzez larriagoa da, jasan duenarentzako, anonimotasuna errazagoa da, eta jarraipena egiteko horri guztiari eragile gehiago behar dira.